Bueno, gorka, garaipen ikaragarria gaurko honetan, taldea ikaragarri, 3 handikotan garaipena. Ez da bat ere erreza, baina azkenean aurton historia egin dugu, ez da berriz eta 3 handietan garaipena lortu dugu. Pena itzuli handia ez dugula lehiatu, baina garaipena bintzat, etxera. Holanda, ez da jazigeratik ikusean, Igor Anton ez egoela bere momenturik onenean, baina nik uste dut taldeak oso itxura ona emon duela, lasterketa osoan eta gaurko garaipenagaz oso posi gaude. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko zueri. Bueno, bukatu zaigu, bueltako 19. etapa, hor atzean duzue liderra, Juan Jokobo, eta egun pozgarria, Igor Antonek azkenean irabazi du etapa, iesaldia azken bururaino iritsi da, bera izan da iesaldiko partaidetako bat, eta helmugara iritsi da ies eginda, eta Brusegin izan da bigarren sailkatua. Sailkapen nagusiari dagokionez dena berdin jarraitzen du lehen postuei dagokionez, hau da, Kobo da liderra, eta From 13 segundora dago. Gogoratu bihar beste etapa bat dugula, hemen Euskal Herrian bertan Bilbotik Gasteizera jungo dana. Eta gaur Euskal Txirrindulari batek, Igor Antonek irabazi du Espainiako bueltako etapa, hemen bertan Bilbon etxean irabazi du Igor Antonek.